Europako Kontseiluak publiko egin berri du txosten bat zeinean Estatu Espainolak hizkuntza gutxituen inguruko kartaren betetze maila aztertu egiten duen. Gogoratu behar da Estatu Espainolak sinatu egin zuela hizkuntza regional eta gutxituen karta europarra bere momentuan. Eta gogoratu behar da ere kartaren estatu sinatzaile izateak ez duela izaera loteslerik, baina kartaren sinatzailea izatea fede honeko ekintza bat da, eta ondorioz kartaren edukien araberako portaera ez mantentzea irregular xamarra da, eta horrela jokatzen duen estatuak ez duela oso irudionik zabaltzen. Txostenak euskararen inguruko hizkuntza politiken utxune nabarmenak agerian uzten ditu, erkidego autonomoan berehalako ekimena hartzea eskatzen du osasun sisteman, estatuaren administrazioan eta prozesu judizialetan herritarren hizkuntza eskubideak bermatze aldera, eta baita euskara kontutan hartua izan dadin zerbitzu publikoen probizioari dagokionean. Nafarroaren kasuan antzeko gomendioak ematen ditu osasun zerbitzua, estatuaren administrazioa eta justizia administrazioari dagokienean, eta Europako Kontseiluaren txostena bereziki sendoa eta argia da esaten duenean Nafarroan euskarak duen babes maila hobetzea, baskoentziaren legeak ezarritako zonifikazioa bertan bera uztea eskatzen duela. Europako Kontseiluaren txostena garrantzi handikoa da, derrigortu egiten ditu bai Gasteizko zein Nafarroko gobernuak neurriak hartzera herritarren hizkuntza eskubideak bermatu daitezen, eta modu berean estatuko gobernuak bere partea egitea premiazkoa da bere agindupeko administrazioari dagokionean. Osasun sisteman, justizia administrazioan eta estatuaren administrazioan euskaraz hartua izateko eskubidea bermatua izan behar da, eta bereziki Nafarroaren kasuan garaia heldu da baskoentziaren legeak ezarritako zonifikazioarekin bukatzeko. Hori delako baita Europako Kontseiluaren hitzetan ere euskararen babesak Nafarroan duen muga eta oztopo nagusietako bat.